Baretxabaletan, kuartela kultur elkarteak antolatuta, atzo, egu bakoitza, gabaz hasi eta gaur egun guztian zehar, kuartelian egiten dan hori kalera atara daue eta herritarrak bertaratu gura dituzte sorkuntza lan guzti horrik ikustera. Musika, dantza, denetarikoak gaur eta esandako moduan, oraindik ere badakoi zertaz gozatu, gaur egun osoan zehar iraungo dauelako jaixak. Zapatu goiza hemen Aretxabaltako kuartelian eta Einaut eta Axel ez da Wood Strings taldeko kide bi danetik inbiar izaten da hemen, Lokala euki bai, baina geho lana bai, ez da? Bai, tolakuntza eta borroka, Bai, hor gaitz. Atzoko kakagarriketan. Zuek atzo azkenengo konzertua, ez da? Itxiten duzue lokalaia, ero zer? Ez, taldi izten dugu, baina badugu beste proiektu batzuk oinarte Budestrinsekoa izan garenok eta bertan jarraitzuko, baina beste modia batzuk ditzen. Beraz elkarrekin jarraituko zue, Axel? Bueno, batzuk bai, beste batzuk ez, batzuk urtengo dio, beste proiektu batzuk ingo. Etapa hau bukatu da, Budestringsen etapa bukatu da, zuek sorkuntzakin jarraituko zue, kultura egiten jarraituko duzue, baina etapa bukatu da, ez dakit zela mutisako bukaeria holako zera bati? Gure gaben moruen, ez da naixo gainen. Askotan proiektu asko bukaketan die, behien. Eta hori, gure gaben taldekide danok juntetia, biltzia, eta gurra hola emutia, dano batea. Zer naturala izan da bukaera, edo zer? Bai, ja, enpori egin jo esen jobarik eta batu gutxitxe egiten, da egun baten esan gazu, modu lan zano baten, itxitzen dut, eta gainera, suerte joakune kuarteleko jaialdi xantolatu izala, eta komentagoan zu, eta etxien bukaketan bau, bero jentiaz, da, doixe. Azkena zemoz, zela joan zazen sasinokin gatu zinen? Ondo, gustora, ondo paseo gauen, eta importantea... Nervioso, baina bueno. Bai, orduni. Bai, baina bueno, normala, azkena, orduen, Eta gaur la pena pinin batekin ero ez, beste jaurrera behiraketako guak? Bueno, pena beti. Azkenean ez, hori. Azkeneko kontzertua, penia normala. Esan duzu pinin bat hemen etxe honetan jarrituko zuela, ez da? Hau zegoendako importantia da, ez da? Bai, azkenean hori, eukitxia lokalak, bierrezkoa, ez? Izen musikarixa, izen arte plastikakoa gurean, ez? Eta bai, suertia daukou, holako gune bat daukoula, eta bueno, bai, bertan jarraitzuko. Atzo gabian hasi, baikotz gabian hasi eta gaur egun guztien zehar, Atxabaltan herrixak kuartelera ekimena egiten dabiz, Beñat eta Basolo
Kuartela Kultur Elkarteko presidentia zu, eta bestetik Iker Martínez Agirre zu idazkaritza, ezta? Bueno, atzo hasita bitin bat konta dezu zein dan ekimen honen helburua, dala urte batzutik ona egiten zabitzainan. Ba, helburua azken finean da hemen kuartelien bertan itzen dauna plazaratzia, herrixai erakustia seitzen daun bertan, giro politxa montetia eta ondo pasetia. Eta zabitza helburu horrein beteten edo zer? Bai, esango duke baietz. Goria botza burot ikututa dugu, esik azken nahitzat ondo pasetiana atzo betea. Konta dezu bitin bat, zer dan honek eraikin honek jasoten dauena? Apur bat eraikina, hori, arte dozein arte mota lantzia gure dauen orondako, hori, espazioak emuteko aukeria, ez? Egitxa gehien bat, musikataldiak eta zela, historikoki beti musikataldien dako eta izan delako lekua. Baina, arte derrak lantzeko eba dau, jaikikoa behin daue euren performantza. Danetik dako apur bat, egitxa gehien da musikia dela, baina, saietzen gare bai, danetik egot. Eta kultur talde horren sorrera, dala urte batzuk bitin bat zertarako? Ba, apur bat formalizetako hau dana. Egitza da lehendik ezaguela espazio hau, baina zan apur bat ezaguen oso ondo antolatuta talan, apur bat antolakuntza eta zoze formala baitzeko, sortu zen elkartia. Eta horrek zer ekarri dau, zuen arteko harremanak hobetzia, udalarekiko harremanak formalizaitia zer ekarri dau hone guztiak? Ba, azken finien dana. Bai internua, bai kanpora begira be, azken finien zehose eskatu gure bou edo lan, elkarte bat moduen fatia beste kontu bada individualki fatia baino, eta hor nire ustez positiboa izen da, aldaketia. Zema lagun zauzein momentu honetan hemen? Egun da, 15 lagun inguru gare. Justo aurten hori, barnera hautegi berri bat eta estatutuak eta berritxu bitxuen. Eta horrekin batera apur bat, jentian izen ematiak eta eguneratu gauen, eta hori, egun da, 15 lagun inguru. Eta herri honek sorkuntzara bidiratuta dituen injarrak edo nahiak, honek beteten ditu, orekatzen ditu, edo geixaun biharra dago? Saiatzen gare, jentia leku emuten, eta iraien indogu deialdi bat, hori, ikusteko ze biher zauen, hori, musikataldeik eguen, espazio bihirrien, eta, 6 musikatalde inguru aurkeztu die, eta, saiatzen gare, ez da ilimitau ba, azken dien espazio bat da, eta dauzen lokala dauz, eta ondapiku pertsona gare, baina saiatzen gare, jentia euren biherrak asetzeko leku emuten. Uste dut oindela utxe arrelo batzuk egin giala, baina geixaun biharra dago. Bai, egiza da, eraikin zaharra da, hasieratik eraikina txarto inomen zan, eta horrek egarritxu hainbat ondorio, ez da bere egoera honenien, argindarran konponketa batzuk indie, baina ez da nahikoa. Eta hori aldarrikatzen jarraitzuko, eta kuartela alik eta leku hobiena bihurtzen o itzen. Bueno, eta hemen ikusi izan dugu ontsen, kuartel barruan dauzen hainbat talderen arteko elkarlanetik sortu den ikuskizun bat, ez? Batetik txalapartarixak, musika gitarrista bat, eta bestetik jaiki dantzaixak, ez da? Hori dako politia bestiak beste kuartelak, ez da? Gisa da, baiet, azkenean disiplina desberdinak elkartzen gare, eta elkarlanean sortu itzen dugu. Eta kasu honetan, sorkuntza prozesua izen da oso politxa gainera, oso ondo batu ditugu, hiru elementuak. Hori da, zetik, elkarlana esaten danean askotan gero ez da erraxa izaten, ez da? Biharrak, eskondu eta nik hau eta bestiak hau eta zelako izan da? Egiz izan nahiko erreza izen da, egitza da formatu oso zabala dela, oso askia da, honek dantzanitzeko
estilu olako txia da, txalapartia be, etengabeko improvisazioa da, gitarristiak be gaitasun handutxea dugu hortarako, orduan izan da, hiru improvisazioen arteko amalgama bat, ezta? Eta ensaioa be olako txek izan ziren, egitura bat bai eguela lotuta, baina bestean apur bat etorre moduen. Eta hoxe, orduen gehiago ikidu gozamenetik bete beharretik baino. Herri honek hau dako, ez da ere ikin hau, eta zera diferentiak, talde diferentiak, eta hori sortzen dira bestela beholako zerak edo gaur propio sortu duzu, ez da egun honetara behira, baina bestelakoan be, saiaketan zai pitin sinergia horreik eta batzen eta? Bai, saiatzen gare, normalean elkartzen gare, gu jaiki taldeka, astian behin, baina gero lako ekitaldiak eta zenean, edo gu kanpora goi ezenean bebai zerbait gure pieza sorkuntza batekin, batzutan proposatzen ditugu, bai, saiatzen gare elkartzen. Bat urte doia zuek hemen saiaiten? Zehatzen behatzen, ninoia 6 urte edo, baina jaiki elkartia urtiak. Eta zela dago egoeria? Eraikina eta bera ondo da, zuen biharrak asaketan ditu? Bai, printzipioz hobekuntzak behar ditu, baina, nahiko esango nagoen nahiko ondo dauela, baina hobekuntzak bai. Hau ekitaldi egiten da pitin bat, herritarrak bertara batu daitezen, ez da ikusi daizien zer egiten dan hemen, zuepe erakutsi daizuen zer egiten dozuen, nahiz eta beste egoera batzuten be, seguru asko erakusten dozuen, baina, holako zerak ekimenak be politia dia zeuen dako, sortzaile edo kulturgile moduan. Bai, azkenien sortzen zabitzen nien, frutuak erakustia, sortze prozesuan bukaeria da, eta hori biharrezkoa da, zentzuntan, bai. Gusto hartzen txuko loko hausak, eta gainera aukeri emuten dago, disiplina diferentiak, sortzaile diferentiak, bagoitza bere ariketa hori txeko, elkartza ariketa hori, eta bai, izan. Berdinak da zorion txu